Inklusioaren olatuak ez du etenik eta denok egin behar dugu igeri horren alde. Biba Marea Urdina! Eta dantzak eta inklusioak eskutik... Eta hementxe ditut gaur gurekin platoan, arratsalde gaueko saioan egongo diren lagun batzuk. Hemen erdian jarriko naiz, bueno, hemen ditut, Marea Urdina elkartetik Nekane eta Ane. Arratsaldeon. Eta Agifesetik Maider Gorostidi, arratsaldeon. Arratsaldeon. Bueno, gaur 1000. Saioa ospatzen dugu. 5 urte daramatzagu pantailan, zuek bezalako elkartei ahotsa emanez, eta, bueno, zuek egiten duzuen lanaren zabalkunde hori ere egiten, ez da? Zuentzako zer da bibazuek, Nekane? Guretzako oso importanti da, zeba askotan gure artean hitz egite deu, eta da leku bat duna ahotsa eman zaigu, baina ahotsa eman zaigu maitasun askokin eta errespetu askokinean, askotan hitz egite deu. Ze gustua sentitzeian, etortzeian bakoitzeko, ze etxean, eta ze seriotasunekin entzuten gaitu zuen, ez? Eta maitasuna handia, bai. Zu ere etorritakoa zara programara, Ane? Bai. Noiz izan zen hori? Ez naiz akordatzen, ja. Da ze hori itzapen daukazuane? Oso ona. Bai? Oso ona, oso gusta ibili nintzen. Ados. Bai. Zoragarri. Bai. Eskerrik asko etortzeagatik eta ia ondo pasatzen duzuen gaurko galan, guretzako segun berezia da, zuentzako ere ala izatea espero dugu, eta eskerrik asko, eta zorionak egiten duzuen lanagatik. Mila esker. Eskerrik asko. Bueno, eta hemen txeagif.